Egun on guztioi, aurtengo udako programazioa aurkeztera etorri gea. Aurten egitarau berezia izango da, egoerare berezia dalako. Aforo mugatua kontrolatu beharra dakau eta aurten 4 gune desberdin antolatu ditugu ekintzaren arabera. Alde batetikan modelo, bestetikan Bila Manuelako frontoia, hemen bertan, Munuan bertan eta parrokian. Aurten, egunak nahiko zehatzak eta ordu berdinak mantenduko ditugu. Udako ekitaldi hauetan, kalerketa adarretatik jaialdiak bertan bera gelditu dira aforua kontrolatu berginulako eta jende pilaketak ekiditzeko. Orduan, egin deguna da adarretatik eta kalerkiko formatu txiki eta ertaineko ekitaldi horiek berreskuratu, Euskalduna kontratatu, eta inguruko talde horiekin indeuna da udaran zehar egun ezberdinetan. Pilatu berrian egin ditugu sakabanatu eta uztaila eta abuztuan zehar etorriko dira bai antzerkiak egitea eta bai musika emanaldiak egitera. Aurten baita ere herrikiroak antolatuko ditugu udaletxeko plazan, astero eta aurreneko ekitaldia uztailak 15 izango da. Ekitaldi guztiak, aurten programatuko duen ekitaldi guztiak, metro eta erdiko distantzia mantendu beharko dela. Ezin baldin bada metro eta erdi hori mantendu, maskariakin egon beharko da, eta tiki hartzeko, modelo aretoko tike lehatian hartu beharko tikiak, doainik esan deten bezala berriro, eta irikiko dira 2 ordu ekitaldia baino leno. Gehienez 4 tike hartuko dira pertsona bakoitzagatikan. Torren astelenetikan, 28 aurrea egongo dela gure udaleko webgunean zintzilikatuta udarako ekitaldi guztia. Espero dut danan gustokoa izatea udara hontarako antolatu ditugun ekitaldiak. Berezia izango da, aforuak kontrolatu egin behar dialako legez, eta animatu etortzea, kontutan hartu sarreretan eskuak eta garbitu beharko diala, neurriak mantendu beharko ditugula distantzikoak, eta noski sarrera eta irteeretan maskarila beharko du.